A ver, a ver, a ver. Ondartarragaz. Akabo ba. Baina natural etxen dugu berba. Jo, ezen hon ikusi gola. Jo, ba, alucinanti izan zan. Muniainek zentrua taban eta bilalibrek zast barrure. Bizualizatezu. Bete-beten azerta denon areaz fitxajiaz. Jo, ezen hon gola ikusi. Jo, ba, alucinanti izan zan. Muniainek zentrua taban eta bilalibrek zast barrure. Bizualizatezu. Bete-beten azerta denon areaz fitxajiaz.